Eskuetatik eta zelan egin? Bastante honan zen, baina urte batzutan txarto. Bai. Zertut eta barruen kanika moroko itezan nien dioz. Orduan txarto. Baina, bastante ondo. Zuntatik eta txarto bilizkio eta marea tesilia egin. Baina luzaro, egon zinen nuzunoz, luzaro protonen barik? Eskuetako minetik? Urte batzutan egin jebi be. Eta beste batzutan egin urte bugatu. Eta zer egiten duen minekentzeko? Minekentzeko orduen gaur hobi egun goiuk. Ure, zemat eta beru eguen, bestiek izotza zotzera. Horla zertzen zela, da hortzien zelan zertzen eskue, beru nahutetu zen nordue. Nordue, antxe. Da holan osatzen duen? Holan osatu? Osatu aldegin hortentxe. Da gero zertzeko takataka pala bataz. Pizkiago hortzeko, uren bihundu ite joan da. Gaur zer geza da zeik. Gero epiniz joan mediko bat eban azkotxi zenero, azizan azerak emoten, radiak gara izan moru nero. Gero zera zerez. Masakistea joate zeinen inoz? Masakistea gorduen bizetu ezien duen. Masakistea.